Zer, Jon, prestaz edo zer? Zer daun niretzat? Nik lagun beteko kotxeak asintzen dan, eta mondoste zaurtu batzuk, así que niez nintzik egongoen tranquile. Bai, hori ikusiko dugu, Pamposa. Bale, zumeko tximista. Bueno, hemen erdian zaudete, Atera behar dezute ja, Venga, 3, 2... Ander, Pilar, niño! Botel! Lasterketara! Adi, lasterketara! Bai, Ander, Bilariño ikusi eta arreta gai. Bilariño, egia da, Bilariño. Hori ere hartzo egon, ba! Tira, ikus ezagun nork irabazten duen lasterketa eta ea zer dioen Bilariño, Aupai, Bilariño! Gutxi gora bera, 80 kilometro ordu. Nahiko txu da, azteko. Bai. Zer ezberdintasun dago kotxea arruntekin konparatuta? Lehenengo, karrozeria ikusten duzuen moduan txikiagoa da. Gero gurpilak noski txikiagoak dira, hemen dago motorea, eta hori da, ura dago eta errefujaretzeko motorea. Eta zer behar da autolasterketa bat irabazteko? Lan asko egin, asko entrenatu, gero kotxea oso importantea da, zeren hau kirol oso teknikoa da. Eta zer da gehien apreziatzen duzuna, edo miresten duzuna, zure aitarengan? Nire aitan ere lagun honena da, berak dena erakutsi dit, lasterketa bakoitzan nirekin dago, eta bere kontseilu guztiak osonak dira. Eta zelan gogoratzen duzuzuk 2003 urtean Bartzelonan irabazi zenuen nazioarteko garaipena? Gauza polita izan zen niretzat, zen hor zeuden bat formulako pilotuak, bai Enrique Bernoldi, Heikki Kovalainen, Frank Montagny, eta nik irabazi nuen lasterketa hori, pole position egin ondoren, eta podiumean ikurrinarekin egotea gauza oso berezi izan zen niretzat. Espainiako mailan bai, bi txapelketa irabazi zen dituen, ezta? Bai. Eta nola gogoratzen ditu une horiek? Ere gauza polita izan zen. Hiru formalako txapelketa oso garrantzitsua da. Ez dakit, nazioarteko talde guztiak ezagutzen dute hiru formalako txapelketa. Helburua da Europako txapelduna izatea. Bota! Euskal Telebistako Miramongo estudioan kanpokalden. Hor barruan, zuzen saioa egiten dute. 5, 4, 3... Zuek, telebistaz, sekula ikusi ez duzuena, gaur erakutsiko dizuegu. Ni iristen naiz Miramona gutxi gora bera arratsaldeko 3 edo horrela. Normalen oso pozik etortzen ez, lanean oso gustua etortzen naiz. Eta lehenengo gauza, arropa aukeratzea juten naiz. Jorro batzen dut, eta gustukoa bali madut, edo ondo geratzen balin bazait. Gauza batzuk ez ezki sartzen, edo beste gauza batzuk erori ez ezki. Tan, juntatze geha, beste aktorek, edo beste aurkezle batzuk, hortxe bere arropa aukeratzen. Egunekoa jantzi, eta makillajea juten naiz. Gaur adibidez, iraia arrizatu dute esan dit olatzek, horraztu dit gaur, eta esan dit, arrizatuko izute da benga, gaur dit. Eta bihar igual lixo, urrengo neu kualita batik egiate, edo gero pegi markotzizkete, segundazte arropa da makitzen, kolore diferentekin, da hola, Espainiak bai margotzizkiate. Ez zait asko gustatzen, por cierto, baina, margotzizkiate ere bai Espainiak, eta hautsak botatzizkiate, brilluak eta kentzeko, telebistako makillajea berexia dalako. Eta baixe, behin gidoia jasotaia, ensaiatzea jutegea. Ez bat godu, ez? Bagu, entxegua ikustera guaz. Pillo atxareneko kameraren nahi bat guztia, eta pillo txarri 3! You told me I'm not here, baby, that's what I see. I'm trying to let you...
ikus ezagun nola prestatzen den telebistako izar eder bat pantailan agertu horretik. Ikusi. Ikusi. Bueno, Oker, eta zure lagan egun bat nolakoa da? Nire lagun eguna espeziala, oso ondo pasatzen dut. Etortzen naiz nerea, baina askozaz berandugo siesta eder bat botuaten ondoren. Eta, bueno, bera arropa bila joaten da, ni ez, bilutxik oso guapo eta eder nagota. Eta gero, hori, joaten naiz baita ere, makillajeko gala hortara. Asko gustatzen zaizean kanpai hortan sartzea. Ez dute zer entzuten, baina ondo dago. Eta orduan ikusten dut neska hau hitz egiten. Eta ni... Ez dut zer ikusten! Ez dago inor hor? Eo! Au! Eta onena masaia da. Hor, indar berrituta ateratzen nahi sortik, bai. Oso ondo. Horretin joiko naiz. Gidoia jasotzet, gidoia irakurtzet, azpimarratzet, pixkat ikatzet, eta gero... Bai, zu barra egin, zu bai ez duzula bate ikasten. Eta hor, askotan ikusten jo bideok programan, ez da, bideoik montatzen, eta jendea ikusten, noski. Okerkeritan bilatzen ditugunak. Bai, okerkeritan bilatzen ditugu kazetarik, eta kamarak, eta guzti horiek lan asko egiten dute, eta guzti hori ere, horrez oso ondo prestatuta egoten da. 3, 2, 1, ráfaga, start! Kaixo, gazteak arratsaleko 7:08 dira oraintxe bertan osteguna da. Otsailak 24 zer moduz gazteok zuzenen ordua da. Beraz, presto zaitezteok modiko orduetan ederki pasatzeko gurekin! Eskuak, buruak dente... Zezberdinean, telebista saio bat etxetik edo bertatik bertara ikustea. Mea orain, jarrai dezagun telebistako saio hau ikusten. Pilota lekuan gaude. Minutu gutxi barru, Zeharra eta Olaizola bigarrenaren arteko pilota partidu hasiko da. Nik dagoeneko badu sarrera. Ate honen atzekalean pilotariek daude, eta guk beraiekin hitz egingo dugu. Pelota partidua egin baino lehen zer egiten duzu. Bueno, aurretik normale bintza, nik esan dugu gol, pilota daukin gauzi txarran, ate bitugula zertik takoi hartzen da denbo asko pasatzeu. Eta normale bintza, partia aurretik 2 ordu gola lehenago etortzen ga, takoa jartzea ez. Bueno, Ier, ia erakutsi eskuak edo, ja tapauta askazu ez da, korrela aukitzea merezi aldu. Zer remedio, ez? Pelotan jokatzeko bezala egin esan gaur eguneko materialakin da, ezingo bendune, tako gabe jokatu eta garrantzitsua da. Batzutan, nekagarria ere bada, baina, lan hau ondo egin behar da, gero, pelotak minik eman ez desan, ez? Partida, hastear dago. Irabaz dezala, onenak. Uste importantena netza bintza irabazietela eta bide importantena. Eskerrik asko eta zorionak.